hurrengo astean, Espainiako erregea berriro dator Euskal Herrira, Gasteizera zehazki. Euskal Herria ukatzen dutenak ona datoz berriro ere. Euskal Herriaren ukazioa bere ekimenen oinarrian dutenen nagusia da Espainiako erregea. Polizia eta militarren okupazioa bezalako errezetak defendatzen dutenen nagusia. Espainiako erregea, Asturiaseko printzea eta Espainiako presidentea Euskal Herriaren eskubideen zapalketaren erakusgarri dira. Herri honek bere etorkizunaren jabe izan ez dadin indarra erabiltzen duten erakusle nagusiak dira. Espainiako estatuak eta Espainiak ematen diguten gauza bakarra hori da, negazioa eta inposizioa. Estatuak Euskal Herriaren izaera baera eta erabakitzeko eskubidea ere ukatzen du. Euskaldunon gehiengoak onartu ez zuten konstituzioa inposatzen digu eta ekonomia mailan pobrezia dakarkigu. Are gehiago, hirurak estatuak Euskal Herrian izan duen porrotaren irudia dira. Porrota jaso du eredu instituzionalean, lurraldekotasunean eta eredu sozialari dagokionean. Erregea eta printzea gaurko egunean zentzurik ez duen erakundea ordezkatzen dute, inolako izen honik ez duena. Gobernuaren presidenteak berriz gizarteak errefusatzen duen politika guztien arduradun nagusia da, berdin berlegea zein pentsioen jetxiera. Baina guzti horren gainetik, Euskal Herria egituratu egingo da eta bere etorkizuna erabakiko du. Euskal herritarron esku dagoelako izango da horrela. Herri honek ez du estatu espainola behar, bere etorkizun sozial eta ekonomikoa eraikitzeko. Euskal herritarrok hartu dugu lan hori gure gain. Gure herriaren jabe izan nahi dugu. Euskal Herri libre batean bizi nahi dugu eta gure etorkizuna eraiki nahi dugu estatu espainolari lotuta egoteak suposatzen duen zama gainetik kenduta. Zama esaten dugu bai. Izan ere, krisi honetan ikusi dugu Espainiak zer ekartzen digun ekonomia mailan eta eskubide sozialen arloan. Eskubideen murrizketa, askatasunei mugak jarri eta jarduera politikoak zapaldu. Horiek dira beraien errezetak, baina euskal gizartea horiei aurre egiteko prest dago. Gizartearen nahia da egoera honi buelta emango diona. Guzti horregatik eta Gasteizera egingo den bisitaren aurrean, deialdia egiten diogu euskal gizarteari, Gasteizko postetxearen aurrean, egingo dugun deialdiarekin bat egin dezan. Konzentrazioaren lema, erabakitze eskubideari bai, ukazioari ez. Eskerrik asko.